asko aldatu da Bilbo. Zubiak, paseoak, dorre handiak, museo ikusgarriak, Bilbo ezaguna egin da horregaitik. Baina orain, Bilbok bigarren aldaketa handi bat behar du. Orain, herritarren Bilbo egin behar da. Jon Egoiri Zelaia Ordorikanaz, abokatua. Orain, Bilboko herritar guztiak defenditu nahi ditut. Horregaitik, aurkezten naz Bilboko alkatetzara. Nire ama, Pili, Deustokoa zan. Bere eskutik ezagutu nuen migrazioaren gorditasuna, gerraren umea izan zan. Nire aita, Rafa, Zazpikaletakoa, Marinela. Bailen kalean eman nituen lehenengo urteak abokatu lanean, behar sozialak eta herri klasen defentsan egiten hurbiletik ezagutu nituen. Dantzaria ere ebanaz, Ola eta Baletekoa. Eta atletiekin agertzen da sarritan nire bizi poza. Feminismoaren indarraz konbentzituta nago. Begirada feministak mundua aldatzeko giltza dauka. Guk ikasi dugu Bilbo osoa aldarrikatzen. Inori bizkarra eman gabe, Peñaskaletik Abandoraino. Auzoak eta bere komertxo txikiarekin. Gure nortasunetik edaten duen turismoarekin. Ibon eta Neritzen iria da. Marcelino eta Josefinarena. Ismael eta Musokerena. Konpromiso pertsonal hartzen dut. Alkatesa izan da Bilbok behar duen aldaketa handi hau burutzeko.